Edukiontzi marroiaren zerbitzua 2017ko lehen lau hilekoan ipinikoa da martxan txartel sistemaren bitartez. Txartelarekin edukiontzia ireki eta hondakinak bota ahalko dira. Zerbitzu berri hau erabiltzeko interesa duten auzotar eta ostalariek alta hartuko ahalko dute datorren astelehenetik hilearen 19tik aurrera. Edukiontzi marroia nola erabili eta bertara zer nolako hondakinak bota jakiteko informazio eta heziketa kanpaina ere egingo da otsaila aldera. Kanpaina honen ekintzetako bat izango da zerbitzu berrian alta hartu duten pertsonekin harremanetan jartzea informazio eta zerbitzua erabiltzeko beharrezkoa den txartela emateko. Amaitzeko gure auzotar eta ostalaritzako lokal guztiak animatzen ditugu zerbitzu berri honetan alta hartu eta erabili dezaten helburua lortzeko. Hotz, gure udalerrian gaikako birzikletaren 50%era iristeko.